Jose Lizardi gobernuz kanpoko erakunde bateko kidea dugu. Gaur egun, Ganan bizi da, Afrikan. Hango bizimodua nolakoa den kontatzera etorri zaigu. Kaixo, Jose, zer moduz? Ondo, ondo, eskerrik asko. Poste naiz. Aizu, Jose, esaiguzu, non dago Gana? Begira, Gana Afrikan dago, hori badakizu. Euskal Herritik hegoaldera lerro zuzen bat egiten baduzu, Ganaraino iritsiko zara. Eta nolakoa da? Euskal Herria bezalako alda? Bai zera, Euskal Herria baino handiagoa da. Ganak 200.000 kilometro karratu baino gehiago ditu. Euskal Herriak berriz, 25.000 baino gutxiago. Eta Ganan 15.000.000 baino lagun gehiago bizi da. Euskal Herrian ordea, 3.000.000 baino gutxiago. Hori bai, hango mendiak baxuagoak dira. Hango mendirik garaienak 900 metro ditu. Gure mendiak, Anboto, Gorbea, Aizkorri edo Aralar, garaiagoak dira. Eta Ganako jendea nolakoa da? Oso jatorra da. Oso pobreak dira, baina oso alaiak. Ganan etnia desberdin mordoa bizi da. Entzun, 75 leinu desberdin bizi da Ganan. Eta 75 hizkuntza desberdin hitz egiten dute. Ingelesa da ordea hizkuntza ofiziala. Eta hango bizimodua nolakoa da? Zer esango dizut? Gana ikusteko oso polita da. Bizitzeko ordea oso gogorra. Ganan arazo handi bat dago, ura. Begiratu mapan. Ur ugari dago, ez da? Bolta ibaia oso handia da. Bai, bai, ur faltan ez dago. Ur faltan ez, baina ur sare faltan bai. Hirietako ur zikinak non nahi botatzen dira, eta horrela ez dago ezer egiterik. Ja, eta urzikinak eritasunak zabaldu egiten ditu. Eta jendea gaixotu egiten da. Hori da. Horregatik, erietxe bat eraikitzeko laguntza eskatu duzu, eh? Bai, bai. Eta telebistan nagoela, aprobetsatu nahi dut, Euskal Herriari eskerrak emateko, sekulako bultzada eman digueta. Hegazkinkada bat sendagai lortu dugu. Dena, euskaldunon aportazioi esker. Pozik zaudete beraz? Bai, bai, oso pozik. Pozten gara ba. Eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik eta dena ondo joan dadila. Eskerrik asko zuei eta baita, lehen esan dudan bezala, Euskal Herriari ere. Euskal Herria baino handiagoa da. Ganak 200.000 kilometro karratu baino gehiago ditu. Euskal Herriak berriz, 25.000 baino gutxiago. Hori bai, hango mendiak baxuagoak dira. Hango mendirik garaienak 900 metro ditu.